Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztio, ongi etorri bigarren kafera. Astelena da, eguraldia entzun berri duzue. Albisteak ere triste xamarrak. Ez da giro gure laborategian. Baina dena ez da txarra izango, saiatuko gara gaurko efemeride eta gonbidatuekin egunari buelta ematen. Benga gora, bihotzak astelena da. Bai, baina... Baina, otsaiak 9 ditu eta bapatean Madrilen gaude. Hoy es 9 de febrero, cae la noche en Madrid. El insomnio me ha robado el sueño y no puedo dormir. El concierto ha terminado, estoy sola en el hostal. Los aplausos del teatro han dejado de sonar. Creo que me da vértigo y miedo, tanta felicidad y su inmensidad. Egia esan abesti goxonekin soilik gauza ederrak aipatzeko gogoa piztu zait. Adibidez, izarrak. Gaurko egunez duela 40 urte Halley kometaren 20. mendeko azken agerpena gertatu zen. Hainbat egunez ikusgarri egon zen. Halley kometa ofizialki bat P. Halley deitua kometa ezagunenetako bat da. Lurretik 75 edo 76 urtean behin ikus daitekeena. Epe laburreko kometen artean begi hutsez atzeman daiteken bakarra da. Begi hutsezko beste komenta batzuk argitsuagoak eta ikusgarriagoak dira, bai, baina milaka urtean behin baino ez dira agertzen, beraz horregatik da Halley infamatua. 1986ko agerraldi hartan Halley kometa espazio-ontzi batek behatu ahal izan zuen lehen aldiz eta kometaren nukleoari eta isatsari buruzko informazio zehatza eman zuen. Ura, karbono dioksidoa, amoniakoa eta hautsa omen ditu. Traidora inspiración. De intermitente aparición. Como un ángel allá. Gaua zenbat eta ilunagoa, orduan eta distiratsugoa izarra. Esaldi ospetsu hori Dostoievskik idatzi zuen. Gaurko egunez hil zen elebirrigile errusiarra. 1854an idatzi zuen Giza gaixoak bere lehen elebirria. Liburu horretan agertu zen halaber Dostoievskik bere lan guztietan zapalduen alde erakutsi zuen errukia. Urren urtean gazte liberalen taldean ibiltzen hasi zen. 1859an talde hartako guztiak preso hartu eta hiltzera kondenatu zituzten. Fusilatu behar zuten momentuan iritsi zen Dostoievskirentzat barkamena agintzen zuen ordena. Preso zegoela bizitakoa hilen etxeko oroitzapenak eleberrian kontatu zituen, baina egia esan bere lanik ezagunena, krimena eta zigorra eleberria izango da ziurrenik. On fire, she just wanna talk about Dostoevsky. I even changed the bed sheets. I'd love you if you'd let me. But all damn night, she just wanna talk about Dostoevsky. All these Russian writers I don't even know. Oh, Dostoevsky, tell me why won't she let you go? Idazle izateaz gain badago bere bizitza markatu zuen beste zerbait, epilepsia zuela. Ikasle zela jakin zuen beraien etxeko laborariek hil zutela bere aita, eta albiste horrek ekarri zion lehen epilepsia aldia. Teberririan preso duki zuten urteetan ere epilepsiak sarritan jo zuen. Ba begira, kasualitatea, izan ere gaur epilepsiaren nazioarteko eguna da. 2015 geroztik, otsaileko 2. astelenero ospatzen da egun hau, mundu mailan 65 milioi pertsona inguruk jasaten duten patologia neuronal horren inguruan eztea da egun honen helburua.
Egoera horri buruzko ezagutzarik ezak diskriminazioa eta estigmatizazioa eragin die epilepsia pairatzen dutenei eta haien familiei. Sineste hori erdiarotik dator, izan ere garai hartan sinesten zuten epileptikoek deabrua zutela barruan. Nik ezagutzen dudan epilepsia duen bat bada, nahiko deabru, ego Juri? Bueno. Aizu, eta Lander Kornago gure laborategian sartu da, esan barko diogu hor bere eskubitan frigorifikoaren gainean gure orantza dagoela, eta joateko bistazo bat botatzen, diagnosia behar dugula. Hortxe, sagar usaina dauka, Lander? Maite duten tartean aztertuko dugu gure orantzaren egoera. Bai, 10:13. Ai, ama. Bueno, deabrua zari zinen Inigo. Bai, zuta zari Beste nintzen. kontutaz hasi aurretik, eta bakizet deabrua nola esaten den greziarrez. Nola? Diabolo. Bai? Eta hortik omen dator hitza gainera. Gaur, otsaiak 9 hizkuntza grekoaren edo greziarraren nazioarteko eguna ospatzen dugu. Mendebaldeko kulturaren eta zibilizazioaren zutabe nagusietako bat da. Eta eragin nabarmena du bere hizkuntza, beste hizkuntza askotan, nork ez ditu irakurri edo gutxienez ezagutu Homeroren Iliada eta Odisea literatur lan handiak, grekoz idatzitako lehen lanetako batzuk dira. Egun hau hautatu zuten Dioniso Solomos 19. mendeko poeta greziarraren heriotzaren urteurrenaren omenez. Solomosek askatasunaren ereserkia poema idatzi zuen. Egun 13 milioi pertsonen ama hizkuntza da, greziera. Πονιέσαι, δε σ' αγαπάω και πιάνεις φίλους μας κοινούς να τους τα πεις και δε μιλιέσαι που σου μιλάω, στη μοναξιά ψάχνεις διέξοδο να βρεις. Badakizue pizza hitza grekotik datorrela? No? Pektos hitzetik dator zehazki, eta solido edo koagulatu esan nahi du. Italiako gastronomiaren plater emblematikoenetako bat da pizza, otsaiaren 9 jaki berezia. Bai, gaur pizzaren mundu eguna da. 2017an UNESCOk pizza gizateriaren ondare inmaterial izendatu zen, sukaldaritzaren artea belaunaldien artean transmititzagatik. Esaten da pizza modernoa Napoliko Rafael Esposito okinaren sorkuntza izan zela. Hiriko kondaira oso ezagun baten arabera, pizza margarita berak sortu zuen 1889an. Izan ere, Capo di Monteko errege jauregiak enkargu bat egin zion Napoliko Esposito pizzaioloari. Margarita erreginaren bisitaren omenez, pizza bat sortzeko. Badakizue pizzametroa zer den? Ameriketako Estatu Batuetako gobernu federalaren bulegoetako pizza eskaeren hazkundea neurtzen duen indizea da. Ze teoria batek dio gertaera politiko edo militar garrantzitsuen adierazle izan daitekeela. Ziurratzo etxe zuri inguruko pizzeriek lan asko egin zutela. Donald Trump presidentea oso haserre omen zegoen Super Bowleko atsedenaldian Bad Bunny Puerto Ricoarrak abestu zuelako. Abestu eta festa antolatu. Dantzan jarri zuen Levi Estadiuma eta dantzan etxetik ikusten ari ziren milioika ikusleak. Sorpresaz beteriko ikuskizuna izan zen, Lady Gagak parte hartu zuen eta benetako ezkontza bat ere egon omen zen. No sé si son petardos o si son tiros. Mi blanquita perico, mi kilo. Yo estoy en PR tranquilo. Pero debí tirar más fotos de cuando te tuve. Debí darte más besos y abrazos las veces que pude. Ey, ojalá que los míos nunca se muden. Y si hoy me emborracho, pues que me ayuden.
Gero aipatuko du emanaldi honi buruz aipatu beharrekoa eta beste urte batzuetako musika ikuskizunak ere azalduko ditugu. Baina astelena da eta badakizu horrek zer esan nahi duen. Telesail eta pelikuletaz hitz egin behar dugula. Puri-purian sekzioa egingo dugu geroxiago. Eta gure eskuko bozeramalea den Josu Etxaburu izango da gaur gurean, herritu dinamika eta datorren konferentziaz aritzeko. Eta entzun duzuen bezala, dagoeneko gurean da Lander Kornago sukaldaria inauterietan murgilduta gaudenez, festen usaia, txerrikiak, eta denetarik izango dugu. Eta jada hildugun ore ama bizi berritzeko eskatu beharko diogu. Abisatu genuen, laborategi honetan dena hil egiten zegula. Entzuleok, otsaiak 9 ditu gaur, eta asteleena da Lander Kornago. Bizirik ala hilda gure ore ama? Gaur, sukaldari eta forense gisa. Entzuleok, segituan egon gara Lander Kornagorekin, ongietorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete, otsaiak 9 ditu gaur, eta asteleena da. Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarrandi egunon. Egunon. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1124 garrena du, goizak ondo atzean utzi ditu goizeko 10 eta 4 otsaiak 9 ditu gaur, eta gu 3 gara, urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete naiz irratian. Esto fue un sueño que yo tuve. Ella se ve bonita, que a veces le vaya mal. En los ojos una sonrisa, aguantándose llorar. La espuma de sus orillas parecieran de champán. Son alcohol para las heridas, para la tristeza bailar. Son alcohol para las heridas, porque hay mucho que sanar. Goizeko 11:21 entzuleok, eta maite duten tartearekin egin bar du aurrera, baina gure txatare zutan daukagunez, hementxe Nekane Altzelai dio egunon, zorionak Telmo. Pentsatzen dut, Telmoren urteak direla. Telmo bere semearen urteak. Bere urte betetze eguna izango da, bai? Edo agian zerbait lortu du. Hori da, konta diezagula. Egunon, zer moduz June ioltzarrak? Ioteak. Bai ez, ioltzarrak jarri du baina. Hori indiok idatzi du. Ez, gorkak. Bira, hori ordun da, pentsatzen eske indioren familiarekin egon nintzen iotetan, kostazioan. Baina, bai, iote politak izan dira. Urren urten joango naiz, nire maite duta da zederra larun baten sukaldanitzak tako mexikarrak egin genitun eta txokolate tarta. Argentina postrea, argentinar postre izango da. Goiuri? Izango da, ez. Gaurko maite duta da ondo etzaudenean zuta zarduratzen diren lagun horientzat, Nekane Altzelaik. Bueno, zaintza oso garrantzitsua da askotan esan du hemen, beraz, hortxe Nekaneren maite duta.
ume batek oparitu zidan marrazki bat diote mendik. Gaur pizza eguna da, igual pizza jango dez pizzeria tan pizza doainik akaso iaz bezala, urretxunala izan zan. Bai, Ni daukat zalantza bat, eta da, gure referentziasko pizza etxeak, pizzeriak, gaur itxita bango direla. Zaten duzu gure herrikoak. Bai. Zaten dut, gure herrikoak eta ez direnak... Tolosantzarago pizza jat, o telepizza, horrako bat badago. Dago telepizza, dago euskal pizza, eta patzo pizza. Eta hiru taberna. Igual denetan onena. Bai. Desberdinak dira. Eta hiru taberna gainera da. Gipuzkoan eta esango nuke Euskal Herrian kontzertu gehien antolatzen dituen tabernetako bat. Top bost izango da. Dantzan 24 eman digute, nahiko txukun aritu gara gaurkoan, batzuk besteak baino beto, bai ez June? Hori izango nun, batzuk besteak baino beto ditu. Hori izango nun. Ari zaizu... Bale, ja. Ez. Lehenago ere olaitz egiten nun. Bai, horeretan ere erabiltzen duzu. Ez, baina etxean, nahi asko ditu jate atentzioa dozte erabiltzegatik, baina nik dozte txikitatik etxean entzun dut, orduan... Ez da, oi hartzuaren eragina soilik beraz. Pixka badi, baina... Goiuri ez. Amaia Resendek ere esango nun esate du, ez? Eta lezokoa da. Lesoarra da. Lesoarra. Esekin zetu, Ez dakit ez, eta esaten ondo batzuk. Entzuleok maite duten tarteari egin barko diogu leku hemen, eta, June, ze horre hasiko zea? Pixkat gorkak esan dunetik doan ere maite duta, beti egon naiz ioten bueltan beti bili naiz, ezagutzen ez duten entzako, ioteak dira inauteriak, baino aste bete lehenago inauteriak ospatzen dituzte hoi hartzunen, eta intxixuak, basandreak eta sorginak jaisten dira menditik ostiral arratsaldez, eta egotzen dira igande arratsaldez, eta tarte horretan, beraien, gauzatxoak egiten ibiltzen dira herritik, jendea molestatzen, bihurrikeriak egiten, eta nahi duten egin dezakete pertsonaia hauek herrian, eta herriaz jabetzen dira, eta hori ospatzen da pixka bat, eta beti bil izan naiz, bai igoera eta jetxiera ikusi izan ditut, parrandan atera izan naiz larun bat gauez, baina inoiz ez nuen larun bat eguneko kuestazioan parte hartu, auzo bakoitzean kuestazio ezberdinak ateratzen dira, eta baserriz baserri edo etxez etxe ibiltzen dira musikarekin eta dantzan, eta aurten lehenengo aldiz parte hartut auzoetako bateko kuestazioan, kuadrillarekin, eta egia esan oso esperientzia polita izan da lehenengo aldiz horregotea. Lehen esango nuke agian okerrago begiratuko gintuztela kanpoko jendea, hala ere batzutan jasotzen dugu, nik esango nuke meriztako bihurrikeriaren bat edo beste, esan bezala sorginak eta basandereak eta ibiltzen direlako beraienak egiten, eta erabiltzen dituzte eskuan organo freskoak ostiral arratsaldez, ja lehorxiagoak daude larun batez, eta eskerrak zeneri larun batean jozidaten bihotz batekin aurpegian. Orduan, maite dute honen parte izana, eta horren urtean suposatu dut errepikatuko duela. Horrek egiten du min gehien urtaroak, baino azkarrago aldatzen dira auzoak, gorputza ohitu baino lehenago gehienetan batzuk eraik. Goiuri ez izan handia zure maite duta zin, da? Nere maite duta da orain gertatzen ari dena. Eta zer ari da gertatzen orain? Neguko olimpiar jokoak. Iruditzen zait, udarakoak baino askoz divertigarriagoak direla. Kirol divertigarriagoak dira, agian ez ezagunagoak, baita ere niretzat. Batzuk ezagunak dira ez, baina beste batzuk ez ezagunak egiten zaizkit. Ni elur munduan naiz ibili, eskiatzeran ere bizitzan bi aldiz joan naiz soilik, baina ikusten ditut kirol batzuk esaten dudala, baina zu noiz ohartu zinen kirol honetan atleta ona izango zinela. Nola da posible? Horrelako saltoak, edo horrelako lasterketak izotz gainean, edo egiten dituzte horrela, txundituta guztan nauten gauza ugari, eta iruditzen zait oso divertigarria, ze esan bezala kirola asko ez ditute ezagutzen, eta orduan
gainera nola, iruditzen zait, ez da ala, baina iruditzen zait, 24 orduz ari direla konpetitzen, edo zein momentutan telebista piztu eta badagoela zerbait, ikusteko, ez dakit, ice running 3000 metro, edo bobsleigh, edo orain saltoak, edo orain izotz gaineko patinaje artistikoa eta horrelakoak, disfrutatzen ari naiz, eta horixe, tontakeria bada, baina horixe ipatu nahi nizuen. Ikusi ezun bobsleigheko kolpea, estatu batu harrena, zeharra golpea. Hori ere gertatzen da, baita aritu naiz, nola da, Leslie Bon kirolariaren, bueno, abiatuta 13 segundutara kriston istripua eduki du, eta, bueno, hori dena kuxikuxiatzen aritu naiz egun hauetan, eta divertigarria iruditzen zait. Hau? Erabat ados. Zentimetrotxoen azkunde hori bolo-bolo dabil. Komentatu egin behar du, bai. Penisgate izena du. Kontua da, eski gainean salto egiten duten horiek, bueno, badago element susmoa trampaetan ari direla. Eta nola trampa? Dopina? Bueno, nola baiteko dopina, bai, baina berezia. Kontua da, esaten dutenez, duela hilabete batzuk, azido hialuronikoa pintxatu zietela zakilean kirolari hauei, izan ere, jantziak, jantzitara ematen duten mono hori, 3D erabiliz, beraien gorputzera egokitzen dela, milimetrikoki, ez? Tardon, kontua da, beraiek egin dutena, edo susmo hori dago behintzat, dela zakilea puztu, trajea egiterakoan, hor, hankartean. Nik hemen parentesirik egin behar dut, ze nire bigoteki hoi batek behin kontatu zidan nola berak egin zuen rotazioa zirugia estetikoko espazio batean. Berez etzen bide horretan, baina zirugiako praktika egiterakoan hori ere egiten da. Eta esaten zidan, operaziorik edo interbentziorik ohikoena gizonezkoetan zela zakilean azido hialuronikoa sartzea. Oso ohikoa omen da, naiz eta arkorduan jazaldu ziten eta logika asko dauka kontatzen ari zaren honekin, azido hialuronikoa absorbitu egiten den gero eta desagertu egiten den, orduan zakila puztu egiten da, zabaldu egiten da, ez da luzatzen, hori ere asko egiten omen da, baina hau askoz gehiago injektatu azido hialuronikoa eta zakila zabaldu, baina gero kontua da, hori absorbitu eta berriz ere zakila bere ohiko tamainara bueltatzen dela. Hori da, orduan kontua da, hori xari nintzen esaten, egin dutela azido hialuronikoa jarri, zakilean trajea egin, zakila puztuta daukazunean, eta orduan gero, zakila egiten denean bere lekura bueltatu, hor geratu zaizkizu soberan tela zentimetro batzuk. Ez, haundia geratzen zaizu, hor hankartean zure praka hoiek. Eta orduan zer esan nahi du horrek? Aerodinamismoa ematen dizula. Ze, aleta moduko bat sortzen da horren kartean, eta orduan horrek ematen dizkizu 3 zentimetrorekin 6 metroko abantaia. Eta orduan esatzen dute hori egin dutela, eta orain naziarteko olimpiadetako komiteak konprobazioak egingo dituela esan du. Ez dakit zer esan nahi duen horren, baina hori izan da aurtengo joko olimpikoetako lehenengo polemika, eta polemika nahiko xelebrea. Nirenek sortzen dit beste zalantza bat. Eta hemen entzulei gauzat azaldu behar diegu. Eta diodanen azaldu, batzuk hau entzuleo jakingo duzue, baina nik gai hau ateratzen dudan bakoitzean, jende asko harrituta ere geratzen zait. Eta da, zakildunon artean, bi zakil mota daudela. Aragizko zakilak eta odolezko zakilak deitzen zaien hoiek. Horrak esan edo zakil batzuk, tamaina nahiko berezkoa dutela eta erekzioan, zertxo bait, hazi gogortu egiten direla, hoiek aragizkoak dira, eta beste batzuk odolezkoak dira. Tamaina erabat odolari zor diotenak, eta horrek esan nahi du erekziotik, erekzio kanpoko egoerara, tamaina ikaragarri aldatu daitekela. Oso txikitik oso ondira, edo danako, ezta? Eta nere zalantza da. Odolezko zakila duen eskiatzaile batek, Goiuri. Goiuri ez, galdetu, Goiurik ez dauka zakilek, eta ez zaki. Nire ze iritzi, esan nahi dut. Baina odolezko zakilen bat inoiz ikusiko zenuen, emakumea. Joaten balin bada, olako kitzikapen egoera batean, eta bere zakilak momentu horretan, erekzioan egon gabe ere, baina 10 zentimetro neurtzen baldin baditu. Hola, erdi, hola, tonto. Ez, udarako beroak eragiten duenean bezala. Eskiatzerako orduan, hori gabe,
Bere zakila egon daiteke 2 zentimetrotan. Eta 8 zentimetroko espazioa irabazi dio trajeari. Ba, ez dakit. Ja. Ni gai hau iruditzen zait. Gai honek oraindik tiratzeko mamia duela. Baina zen nola, bueno, ez dakit. Ez, galdetu. Ez, iruditzen zaidalako beste dopin moduak askoz errexagoak direla neurtzeko. Ez, odol analisi bat Hau, oso egin zaila da. eta ikusten duzu odolean badagoen drogaren zantzurik. Hemen. Pentsatzen dut, zakila eskaneatuta, igual azido hialuronikorik badagoen jakin daitekela. Ikusten dut, oraintxe Suposatzen dut. denboraldi hasieran eskisaltotako eskietzaile guztiak euren trajea homologatzera doazenean, eskaneatzen euren zakila, ea azido hialuronikoa daukaten. Baliteke. Ze gauzak, Entzulio, goizeko 10:23 minutu. Horrelako gaiekin jaiki Zure gara. maite duta esan. Ez da, hain gauz asko kontatzeko. Lasi. Baina, Lander Kornagori bere maite dut ere eskatu behar diot. Ze pentsatzen dut, ez duela prestatu. Ez da prestatu. Etzen den, Lander Kornagora maiketan etortzekoa zen, azken orduan aldatu diogu itzordua, eta, Hotz zarrapatu. hotz harrapatu zaitut. Venga, nik botako du nere maite dut. Badauka mutiko bat arabarra. Maite dut tarteka kozinatzea bida, eta hemen maite duta konpartitu egingo du. Pasatzen zei gauza bat, afariak egin zalean naiz ni sozidadean. Eta nere oinarrizko plater estrella beti da txuleta. Hori da, errex, sua piztu, txuletatzuk erre. Komplikazio gabeko. Bai, gero aurretik beste gauzatzuk egin ditzaket, baina behintzat Izarra, ziur daukat hori. Ze bestela ere, txarrenera gaztata hola bat, enbutido pixkat, piper batzuk zartaria nola gozo egin eta txuleta bat, eta falduta. salbatzezu. Hori da, bai, ondo salbatuta gainera. Orduan, lehenguan txuletatzuk erosi genituen, baina handi xamar. Eta, lasai, sobratzen bada bat ere, iaretzi jango ditugu. Kontua da gero ez dudala topatu aukerarik txuleta hori jateko, eta frigorifikoan neukan, esan txuleta hau pixkanakaia galtzen hasiko zait, eta, kamaran aguantatzen dute, baina esan, eta txuleta oso lodia zen nik etxean egiteko. Pixkat, egin daiteke, baina bai. Eta horren egin nun, laban berria erositut laban berri batzuk, taula bat, Jostailu berri dauzket. Eta laban hartu, eta txaka, ezur guztiak endu nion, garbitu nuen dena, eta moztu nuen olako, xerratxo batzuetan. Pixkate, sushi baten sashimia balitz bezalako. Bai, fin-finak, ez? Zatitxotan finak, eta pentsatzen, eta hau igual, orain txestu jango, eta badakitzere egingo duen. Eta prestatu nuen taper handi batean saltsa bat, ura marinatzeko asmotan. Eta hor ari da. Nik ez dakit, zenba denbora egon daiteken marinatzen, noiz ateratzea komeni den, nik esango dizut ze osagai jarri nion. Soja saltsa jarri nion. Soja saltsa, angostura, piper beltza hutsa, amontillado ardo, hola ipurditxo bat botiatean sobran nuena, piper hauts gorria, laberako piper hautsa, gatza pixka bat, eta limoi zuku erdia. Noiz jarri zuen hori? Atzo eguerdian. Gaur eguerdin jatea. Gaur eguerdin atera. Ateratzeko ja. Ateratzeko. Ez balin badia oso lodik bai. Ateratzeko eta jateko. Eta jateko. Horrek, bestela iraungo lidake gehiago edo ja janin barra daukat. Iraungo zizun, baina gero ja zapore guztia galtuko zuen, limoian azidoan gati baita sukaratzen jarraituko zuen han behian, ordu nobena izango zen ateatzea, eta ja jatea. Oso ondo. Garbi daukagu, gaur igual bazkaldu egin behar dugu, Juri, ez dakit. Ikusten duzun, baina horreko egon behar du, Bai. Txuleta hola xerra txikitan, ez dut inoiz egin, baina atzu okurritu zitzaidan, eta hori da nere maite duta, baina bide batez banekin Gorlander zetorrela, eta banekin gero ja konsultarako espaziori banuela, beraz, bazkalduko du. Demorarik eman aldizut Lander maite duta pentsatzeko edo gure maite duta gu elkar banatuko du. Bueno, elkar banatuko dut, eta bai pixkat pentsatut baita, da pixkat goiunik eta lotukoet, eta ez neguko joko olimpikoa, baina bai superbolakin ligatukoet. Ustet akontezimendu deportibo oso politia dela, gainea bat banekin gertatuan polemika guztia Donald Trump baita sartu dela eta dena, uste baita polemika hartzekoa dela. Eta uste hemen ez dagoela ohitura asko ikusteko, baina uste azkenen baita kirol politia dela, eta azken estatu batu erratar kultura haundia dakatela, eta ikusteko momentu politia dela. Eta badaukazu zuk talde gogoko bat, edo besterik gabe, gustatzen zaizu finala ikustea. Idea ikastakit. Ekitaldia bera. Ekitalengatik ikustet.
Gipuzkoan neska bat txotxera. Entzuleo goizeko 10:37 minutu, eta gaurko gaian erabat murgildu baino lehen, Lander Kornagori galdetu behar diogu, orain bai, diagnosia behar dugu, lehengo astean ez duela 2 aste ekarri zenuen orantza, zure etxean 8 urte zeramatzan orantza, 2 aste daramatzan hemen bigarren kafearen laborategian. Ze esaten duzu? Zer diozu? Bizirik dago, bizi iraungo du? Lehen esan dezuena, ez? Fecha de la muerte, goizeko 10:04. Bai. Ez dago hilda, berpiztea dago, baino bai iaia tarron dagoen guztiak kendu barra daola, eta berriz alimentatu. Ez da txarra, osea, berpiztea dago, baino daka gazta usain puntu bat, ja pixkat pasata daola. Eta hor, zer egin dugu aizki? Zer egin duzu, Zer egin dugu Juri? Rip! Ba, nik uste dut, izan daiteke, nik nire teoria daukat. Nire eriotzaren kausa. Ur kopurua handigia. Landerak esan zuen, irina eta ura berdin. Berdina, bai. Eta? Ba, horrela egin nuen, baina agian ez ondo, ez dakit. Hemen normalen 20 gradutan izatezate, ez? Bai. Igual... Berogi 24 orduz emateko. Igual 12 orduz, 13 orduz, pixkat hortikan igual eman beharko litzaioke bazkari pixkat. Vale. Baina esan dakoa. Aitxo, baina bazkaria 24 ordu eraman bartzaio? Bai. Ez diozute eman. Zenbat eraman diozute? Bueno, ba, eman godiogu. Hemen onda gaizki lortu sistemiko gogor bat entzuleok. Badaukagu eriotzaren ordua, eta badaukagu kausa ere, bai, gogorra bizitza. Aurrera goaz, baina Lander Kornagorekin jarraituko dugu, eta miruaren doinuekin gainera. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera birote balde, frenorik gabe, talda panera, norabiderik gabeko dela, batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera, goizero, batzuetan erota bestetan bero, ontxotan bezala, txarra den lekuan nona ere bada. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Da honean dale. Bueno, gaurkoan badira entzuten diren jaiak, badira ikusten direnak, eta badiran askotan ere konturatu gabe usainangatik gogoratzen ditugunak. Inauteriak horietako batzu dira. Normalean txistorra erretzeoi, koipea xirrikan, ogia eta ardoan eskuan ikuste dugu jendea, eta gaur inauteritan jaten denari buruz hitz egingo dugu batez ere, eta zergatik jaten den. Da plazan harik ez dago, ni kontantu nago, zelatunen bezala. Goizeko 10:40 entzuleok eta guia goze zakatzen ari gara, ze poetika horrekin egia esan, txistorra erretzen, koipea xirrikan, ogia eta ardoa eskuan, gozetuta gaude dagoeneko. Inauterik giroan murgilduko gara beraz, pixkat gastronomiari dagokionez. Bai, hoi da. Denok ez hau zeitegu azkenen inauteriak, baina batzutan ez dugu pentsatzen zergatik o nola jaten denez. Ohituta gare, festa hau urtero bizitzea, baina askotan ez dugu pentsatzen, zergatikan janari hau, zergatikan gastronomi topaketa hau egiten dugun, ez? Hortaz, izango dugu pixka bat, eta egingo duguna, zati ezberdinetan bananduko dugu, lehenengo eta ben izango dugu karnaval hitza latinetik datorrela, karem lebare hitzatikan, hau da, haragia kentzea, esan nahi du, ez? Pentsatu behar dugu, inauteria kristautasunaren aurreko jaia diela, neguaren amaierak eta ziklo agrarioarekin lotzen direla beti, ez? Negua bukatu, eta eguraldi hobegoa, uztak hobegoak hasten direla, eta horregatikan ziklo honekin lotzen dugu, ez? Gero kristautasuna etorri zen, eta garizumaren aurretik kokatzen da, ez? Garizuman normalan haragia eta koipea debekatuta dago. Horregatikan erdiaroan, inauteriak ziren urteko egun gutxi batzuk non gehiegikeria sozial hori onartuta zegoen, ez?
Horregatik, normalean, jendean aurretik jaten zuena debekatuta zegoen. Osea, hau da, oain garizumana sartzen gara, eta negua ja bukatzen hasi da, garizumana sartzen gara, eta debeku eta errepresioko momentu sozial baten sartzen zen soziadean, ez? Horregatikan, inauteriak ziren momentu horiek, non jendeak kalea ateatzen, eta gehiegikeriaz gozatzen eta sartzen zuen kale guztiak, ez? Horrekin lotuta, itzengo dugu gure protagonistaz, Txerriaz, izango da gaurko protagonista, etxeko bankua deitzezan, orain dela urte batzuk, ez? Azkenen Txerria azteko erraza zen, urte osorako elikadura ematen ziguen familiari, eta haragi freskoa eta prelaboratuko produktuak egiteko almena ematen zioten familiei eta jendeai, ez? Bai, odolkia, lukainka eta txistorra, ere bai, ez? Normalen gaur egun gehien ikuste duguna kaleetan txistorra izaten da, eta bere zergatia du, baina intzeingo duela hortaz, baina pentsatu behar dugu txerri baten gantzak urte osoko sukaldeako koipea ematen zuela, eta azkenen pentsatu behar dugu familiako zenolako poza izaten zenez, urte osoko koipea dukitzea, azkenen koipea energia eta beroaren sinonimoa zan etxe guztietan, ez? Garrantzitsua da jakitea, txerri hilketa neguan egiten zela, azkenen hotza kontserbazio metodo bezala erabiltzen dalako, eta lehen hozkailu falta horrengatik negun egiten zen, haragi hori gehien bat irauteko etxetan, ez? Gure kasun, enbutido iraunkorrak egin ez ditu, azken juten baldin bagea igual Leoneko zona batzutan on keetu egitea edo klima lehorragoa izaten den leku batzutan, luzaroan gordetzeko enbutidoak egiten zirela, baina gure keetu eta lehortu. Keetu eta lehortu. Hor dago gure arazoa, lehortzarekin. Lehortzarekin, azkenen gure ezetasunarekin ezinezkoa daitezen gaur egun noski, ez, egiten dala ebene bai. Baina historikoki ezetasun horrek olako motako, zezin adibidez, olako motako enbutido edo prelaboratutako haragi produktuak guretzako ezinezkoak izaten ziren, ez? Gure klima ezetasunagatik, eta azkenen guk ez dugu olako ohiturarik euki historikoki, orduan gaur egun ere ez da ohikoa hemen olako gauzak ikustea. Lehen esan bezala, hemen txistorra sartzen da, historikoki este beste fresko bat dela, eta ez da kontserbatzeko pentsauta egindako enbutidua. Eta horregatik, inauteritan kokatzen dira produktu hau, ez? Negua bukatzean dago, oraindiken produktu hauek gure despentsan daukagu, eta ikusi behar du garizuma baita hurbil dakagula. Orduan orain da momentua dena jatea, dena bukatzeko, gero errepresioko momentu bat etortzen zelako soziedadea. Mine mailetu bai zenai, Santo Femiko zela isen. Eta behin jakinda zer jaten den, guazen nun eta nola jaten den, ez? Kalea eta janaria hurbildu egiten da. Inauteritan kalean jatea ez da ohitura berria, ez da moda urbano bat ere, azkenen mendetako historia duen tradizio bat izan da. Inauteriak jaierriko kolektibo eta publiko gisa sortu ziren, eta horregatik haien espazio naturala, azkenen ez da etxea, baizik eta kalea. Dena kalea atera eta denak guztik dena ospatu. Hasieratik inauteritan plazetan, merkatutan eta ibilbide komunetan bizi izan dira, eta horregatikan kalea hasiera-hasieratik berdintasun sozialaren adierazpena izan da. Azkenen klase sozialen gehiago nabarmenduta egongo ziren klase sozial guzti horiek kendu egiten ziren, denak kalera ateratzen ziren, eta berdintasun sozial hori bilatzen zen janaria partekatuz, eta gehiegitasun horiek pixkat denak batera bizitzen, ez? Pentsatu behar du baita mende askotan zehar etxeak ez dela ospakizunerako prestauta. Gaur egun ere ez. Gaur egun baita pixuak egunetik egunera txikigoa bihurtzen dira, eta momentu haietan de bai, ez? Etxe txikiak, hotzak, eta azken sukalde oso xumeak izate ziren. Horri gehitu behar dieu, inauteriak esan bezala negu bete-betean ospatzen zirela, eta beroa, kasu honetan, kanpoan zegoen, ez? Su komunaren inguruan.
horregatikan janaria kalera ateratzen zen, bai brasakin partekatu, parrillekin jarri, otordu kolektiboak organizatzen, gaur egun soziadetan, kaleetan berdin izaten da, azkenen kale eta janaria topagune bezala bihurtzen zan, ez? Baita, pentsatu behar dugu, eta egun kalera ateratzen baldin bazea ostegun gizenean, inauteria bere ritmoa markatzen dizula, ez? Ez dira eseri bizitzeko jaiak, bai mugitzeko, dantatzeko, kalen ibiltzeko batzuk dira. Horregatikan, janari sinplea indartsuak eta eramateko errazak beti izan dira gure protagonistak. Esan du bezala txerrikiak, txerri haragi mota ezberdina, txistorrak, ogia ardoa eta sagardoa dira etengaben mugimenduan egoten diren elikagaiak. Irugiarra, txorixoa, normalan grasa desente daukaten jakiak, ez? Osea, da ipatu dituzun arrazoiengatik. Lehen esan du bezala, azkenen grasa hori energia bihurtzen da, eta beti izan da oso garrantzitsua urteko momentu honetan, gure gorputzaz, energiaz edo grasa horrekin betetzeko momentua da. Ze gauza diren, orain oso modan dago, baita goi mailako kirolean ere, karbohidratoak baztertu eta gorputzaren erregai nagusiak grasa izatea, eta glukogenoa ez dagoenean gorputzak grasatik tiratzeko joera duela, eta pixkatoren abanguardiako zerbait da, proteina hutsa, eta joera batzuk dira, gero nutrizionistek eztabaidatu dezaketen zerbait da, baina hor dago, ez, nolabait eztabaida espazioan, duela urte asko ere bazegoen pentsakera hori, grasa bazela gosetea zetorrenerako erreserba eta horrek biziraunaraziko zintuela. Beti izan da horrela. Bai gu gizakia bezala eta bai animali guztiek egiten duten prozesu bera izaten da. Azkenen negua etortzeanen elikagai lortzeko momentua zaila izaten da, zei xamarra bihurtzen da. Orduan, horren aurretikan, grasaz bete, gauzak jan, koipetsuko gauzak jan, pixkat gero mantentzeko eta gero negua bukatzanen, berriz zuen prozesua hasteko. Gantzen aldeko aldarri txiki bat ere egin behar dugu, zen nahiko elikagai, nahiko produktu, ez dakit, kritikatua edo demonizatua izan da, ez? Beraz, demonizatua izan da urte askotan grasa hori, baina azkenen esan bezala, azkenen gaur egun egia dela ez da keula necesidade hori ziklo vital hau egitekoa, azkenen grasaz betetzeko gure gorputza negun, baina bai dela beti azkenen guretzako energi garrantzitsua. Eta pentsatu behar du baita grasa hauek ez dela beti jateko, baizik eta igual suak egiteko, kandelak baita egiteko erabili izan da, horregatikan beti grasa sua energiaz lotzen dugu. Neska mutilen harremanetan larru gorriz, harimaren gozagarri. Edo nolako harreman mota da gurea Pentsa zer den gantzaren edo grasaren kultura hori, hau inoiz kontatut, horregatik Leongo produktuak ere askotan aipatzen ditugu hemen, nik aita Leongoa dut, eta batxuri zopa nik ezagutu izan dudan bezala, eta Euskal Herriko batxuri zopa ezberdinak ziren. Nik etxean jan izan dudan batxuri zopa aitak prestatzen zuen, eta batxuri zopa hori gorria zen. Gorria, mina pikatu egiten zuen, eta bazuen produktu bat nik frigorifikoan daukadana, ez dena ainer eslurtzen, eta da untua deitzen zaio, eta da zerriaren gantza nolabait ez dakite gatz pixkatekin eta lantzen dutena, eta kurazio puntu bat daukana, hori da. Eta horren ale txiki bat jartzen diozu, txurizopa egiterakoan, gutxi ze bestela zaporare lodia ematen dio, baina ez pixkat gantz hori bada han batxurizopa egiteko sekretua. Hori da. Edo, hau ja, Leonen baino, justu herri horretan, eraitaren herrian, Labañeza herrian, bada igelankak dira produktu izarra, oso garestiak, por cierto. Niko baratzen dut, aurro izan da ara joan eta nahiko merke jaten zirela, baina orain, esango nuke razioa 30 euroren bueltan egongo dela 6-8 igelanka razio bat, oso razio txikiazari gara. Egia da, buztinezko lapiko handi baten egiten direla, hor aipaturiko unto hau, piperra hotxegorri asko, berdurak eta bestelakoak, eta azkenean barazki horiekin ere ogia bustitz izaten da pixkat helburu eta egoten dira normalean
aukera ezakezu, mina edo oso mina, baina normalean izerdi puntu bat botatzeko modukoak. Eta hori guztia egiteko ere, gantzoiek, txerri grasa hori, normalen ezuk oinarrian dago. Espainia maila hartzen baldin bazu, erdialdegoa juten baldin bazea, grasa puntu koipe gehiago erabiltzen da, errezeta tradizionalak egiteko, kontuz gaur egungoak, beste gauza bada. Inguru oso hotzeta zari gara ere, negu gogorra ziren lekuetan, oso lehorrak, hotz oso gogorrakin, hor erabiltzen ziren horrelako produktuak, bai. Bueno, bartxe, nire ekarpentxoa hemen Landerren kolaborazioa. Bueno, guardezen berri zehartzea lehen esan duna, ez? Kalen jateko ohitura dagoela, lehen esan du bezala garizuma hortxe dakau, 40 eguneta, hasten gara garizuma, eta orduan kalea ateatzea, baino kalean jatea dalako arauak hausteko modu bat delako. Urteko gainerako egunetan etxen jaten da, ordutegi berdinekin, arau ezberdinekin egiten da, orduan inauteritan ordean hori guztia eten egiten da, kanpoan zutik eta zarataren erdian jateko aukera dugu, orduan aprobetxatu egiten dugu, ez? Horregatikan jate puntu hoi transgresio ekintza bat da, araua hausten jarraitzen ditugu, mozorrotzea bezalaxe. Eta hortikan lotzen dugu janaria inauterien espirituaren luzapena bihurtzen dugula, ez? Arau guzti hauek puskatzen jarraitzen ditugu, gero etorriko dira arauak eta garrasiak eta dena. Orduan, momentu hortan, gure janarien espiritualtasun horrekin lotu dugu historikoki, ez? Gainera kalean jatea ekintza soziala bihurtzen du, bazkaria partekatzea gure jendarekin ekintza sozial bat izaten da, ez da amai finkorik, ez dago protokolorik, janaria banatu, eskaini eta partekatu egiten da, ez ezagunekin, edozein pertsonarekin alboan pasatzen danakin, ez? Elikadura individual hori puskatzen dugu eta komunitate eta ekintza batera pasatzen da, ez? Justu garizumaren kontrakoa. Eta garrantzitsuna, pixkat bukatzen juteko, inauterik azken ez dute janari berririk sortzen, janaria jateko tokia aldatzen da, janaria betikoa da, baina etxetik atera eta kalera eramaten dugu. Ezoikoa ez da ezer jaten, baizik eta non eta norekin jaten dugu eta partekatzen dugu. Horregatikan inautenien oroitzapena ez da askotan plater bat, baizik eta usaina, zarata, jendea eta partekatzen dugun pertsonak izaten dira, ez? Kalean jateko memori kolektiboa sortzen du, atzo bezala gaur ere, parrillekin edo karpekin, berdin da, mezua berdina da, inauterietan kalea guztiona da eta janaria ere bai. Kultura bai, kultura. Entzuleok gozea piztu digu, inauterietarako gogoa ere piztu digu Lander Kornagok. Pixka bat. Lotu barko genuen olako gozak. Bai, aizu hemen gure txatean idatzi digute. Atzo rabioliak txuletarekin jangen dituen guk, zoragarriak. Ez da txarra. Txuletak leku guztietan egiten duela bere funtzioa. Kroketa ere txuletarekin o txuleta soberakin egin egindakoare. Txuleta da azkenen kuadrian dakazu lagun hoi denei ondo eroitzeana eta azkenen txuleta hoi da. Zalantzaria. Sukarra bai zata. Lander Kornago, mila esker eta zera egin barko dugu. Igual oraintzen minututxo batzuk hartu orantza horri zenbat utziko diogun eta nondik hasiko garren zerotik aztertzeko. Ze egia esan orezidioa osatu dugu eta ez dakit, buelta emateko aukera balin badago, akaso epaiak ere zertxo baite lausoago edo leunagoak izango dira. Aukera dago. Bai, aukera dago. Ez dago guztiz galduta. Beraz, esango dugu tentatiba dela. Homizidio saiakera. Baina ez dugu lail erabat. Ez, baindikan ez. Lander Kornago, mila esker. Zuei, eskerrik asko.
Entzuleo kalabaza tripontziarekin egingo ditugu urrengo 2 minutu terdiak Oskorriren kantu honekin eta segituan azken ordukoaren bila egingo dugu salto. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jarzaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 411 868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena
bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Gizonezkoa zara, seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuak ekin. Tolosan, 611 411 868. Entzuleo goizeko 11 eta 2 minutu ditugun honetan, bagoaz azken ordukoaren bila estudiotara antxe, Itxaso Leon Kareaga lankidea dugu eta Itxaso Leon egunon? Egunon Inigo, egunon entzule guztiei ere, azken ordukoaren parte kontatuko dugu Donostiako udalak bat egin duela Lakuako gobernuko segurtasun sailak ezarritako irizpidearekin eta atxilotuen jatorri geografikoaren berri ere emango du udaliturriek Efe agentziari baieztatu diotenez. Segurtasun sailak EAJak gidatuta joan den urrian irizpide aldatu eta prentsa horretan atxilotuen jatorriari buruzko informazioa ematen hasi ondoren sortutako polemikaren erdian hartu dute erabakia. Horren ondorioz, Arartekoak ofiziozko jarduera bat ireki zuen batez ere jakiteko zergatik hasi den ertzaintza horrela jokatzen duela 14 urte erakunde horrek berak datu hori ez emateko gomendio bat eman zuenean. Aste honetan bertan, bere titular berria Mikel Manzixidor Bingen Zupiria sailburuarekin bilduko da eta Ararteko gisa egingo duen lehen hitzaldia izango da. Eta Donostiatik Tolosara ingo dugu jauzi, izan ere Tolosako inauterietan euskara da gehien entzuten den hizkuntza hiru herritarretik. Bik euskaraz egiten dute kalean egun hoietan eta umeen eta gazteen erabilerak indartzen du euskararen nagusitasuna. Horixe da inauterietan hizkuntzen erabilerari buruz udalak lehen aldiz egin duen neurketaren ondorio nagusia. Kale neurketaren xehetasunak argitaratu ditu udalak ohar batean, eta bertan jasotzen denez iazko inauterietan egin zuen inkesta. Behatu zen kalean zebiltzan herritarrak zein hezkuntzatan ari ziren. Inauterietako 5 egunetan egin zen neurketa ostegun gizenean, ostiralmean, zaldunitan, astelenitan eta asteartitan. Jende kopuru handieneko eremuetan egin zen behaketa propio jarritako behatzaile batzuen bitartez eta guztira 11 orduz neurtzen inauterietako kale erabilera. Guztira 4.940 berrogei elkarrizketa behatu ziren eta 9.725 solaskiden. Neurketa horren arabera herritarren 2 pasatxo euskaraz sumatu ziren inauterietan 167 eta 3 gaztelaniaz 132. Beste hizkuntza batzuen erabilera oso mugatua izan zen 1 beherakoa. Eta honexekin geratuko gara oraingoz, 12etan jarraituko dugulako informazioaren arian. Eskerrik asko Itxaso Leon aurrera egingo dugu eta segituan aurkeztuko dizuegu gure urrengo gonbidatu. Eguerdiko 12etan informazio gehiago, hementxe naiz irratian, baina bigarren kafea hartzen eta gozatzen jarraituko dugu urrengo minutu hauetan. Imaginatu peña bat, Pirinio artean, joaldunak herri kanta uniko partean, Marija y Almadian zeledon horipean, imagina kuadrilla bat, herri libre batean. Urtez urte eta dinamika lanean aritu da gure esku 2013 urtetik, gure esku dago izenarekin bidea hasi eta erabakitzeko eskubidearen alde ekimen ezberdinak egin dituzte urte guzti hauetan. Beti ere beste eragile politiko eta sindikalekin harremanak estutuz eta sinergiak sortzeko asmoz aritu da, eta pasaden urtarrilaren 11eran Kalderapekon herritu izeneko dinamika berria aurkeztu zuten. Gero izango da gero, bionak bego dio. Euskal komunitatea trinkotzeko helburua du dinamikak eta horretarako Euskal Herriaren nazio izaera eta erabakitzeko eskubidea defendatzen duten txartelak sortu dituzte besteak beste. Honez gain, bigarren konferentzia suberenistak ere antolatu dituzte Bilboko Bizkaia aretoan.
topaleku eta hausnargune izango direnak. Pixkanaka gaiak aletzen joango gara gaurkoan eta dinamika honetan sakontzen. Horretarako gaurkoan gurean da gure eskuko bozeramailea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera, Josu Txaburu. Egunon guztioi eta ze ona zuen deia jasotzea hemen egoteko, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, gurera hurbiltzeagatik. Azkenekoz Josu Txabururekin aurrez aurre egon ginela Bilbon ginen, izaten du, bigarren kafeak gure laborategitik ateratzeko joera, eta Frantziako turraren irtera zela eta han Bilbo inguruan kokatu ginen, eta saiatu ginen hainbat energia eta gure ganatzen, eta energia olatu ekarri zuen Josu Txaburuk orduan, antxe gure estana erori eta guzti egintzela, ikurriñak ere banatzen hasi ginen, eta gogoan dute nahiko gogoangarri izan zela, eta nahiko viralizatu zen ere bai. Gaur giro lasaiagoan ariko gara, eta galderak ere, pentsa, espero etzen dituen bi behintzat egingo dizkizut hasteko, oieratik bat aukeratu dezakezu erantzuteko, edo nahi izan ezkero biak ere erantzun ditzakezu, Josu. Biak ere erantzun nituzke gustora. Zalantzarik genuen, hau horrela izango zela. Galderak onakoak dira. Etorreko balitz oraintxe zinema zuzendari bat zure gana, eta esango balizu, Josu, pelikula bat egin nahi dut zure bizitzan oinarrituta, baina ezin dut zure bizitza osorik kontatu, hau ez da biopik bat. Zure bizitzaren pasarte konkretu bat aukeratu behar duzu pelikula hortarako. Hala balitz, zein pasarte, zein momentu aukeratuko zenuken. Hori da lehenengo, eta biak erantzungo dizkidazuenez, hasi erantzuten. Begira, eta gainera gaiarekin lotuta, gaur gonbidapenaren kontu honekin lotuta, gogoan dut pertsona batekin hartu nuen kafea. Bigarren kafea. Eta kafea hortan proposatu zian gure eskuko zuzendaritzako kide izatea. Eta ara non bizitzak bueltak zenbat buelta ematen dituen, zenbat irakaspen, zenbat ikaspen, eta zenbat lagun bidean aurkituta, eta guzti horrek, ara non, eta goizeko 11etan ekartzen hau astelen batean Tolosara. Bigarren galdera ere egingo dizut, Josu, eta bigarrena da nola visualizatzen duzun, nola imaginatzen duzun, nola nahiko zenuken zure hileta. Hemen ekarriko ditut gogoran ere aitaren hitzak, behin hil eta gero egizue nahi duzuena. Eta emango du Josuk egun bateko negarra, eta betiko pakea, hori horrela izaten da. Hoi da, eta tarteka kaso norbaitek esango du, zein majua zan. Hori ere gertatuko da, espero du. Gure gonbidatu egiten dizkiegun bi galderak biak erantzun da, bagoaz entrevista honekin aurrera jo, Bai, eta sarreran aipatu dut, erritu dinamika aurkeztu zutela, sareetan bazabiltzatea agian aterako zitzaizkizuen, Durangoko azokako postu ezberdinetan grabatutako bideoak ere erritzeko deialdia egiten, baina lehenik eta behin Josu galdetu behar dizut zer den erritu bera. Erritu berak nik uste badela tresna interesgarri bat, bizi ditugun garai hauetan, gure euskal herritartasuna adierazteko. Eta alde hortatik nork ez luke bat egingo Euskal Herria 7 lurraldez osaturiko nazio badela, edo eta euskera dela Euskal Herriko berezko hizkuntza bat, edo herritar guztien eskubide guztiak bermatu beharra dagoela, edo Euskal Herritarroi geuri dagokigula gai guztien inguruan libre eta demokratikoki erabakitzea, edo eta 21. mendeko Euskal Herria funtsezko erronkak dituela, eta hoiei heltzeko ezinbestekoa dela burujabetza tresna izatea. Guzti hori da herritu, eta herritutzen garenean, azken batean horren aitortza egiten dugu. Eta ezin dugu ahaztu baita ere, norbanako erabakia izan arren, komunitatea osatzeko erabaki badela. Horixe galdetuko nizunez, Josu, helburua badela komunitate bat sortzea honekin. Zalantzarik gabe guzti honek badu beste trastendentzia bat. Esaten egin nintzen oraintxe, bakoitzak egiten dugun autua dala, baina euskal herritartasuna norberak aitortzeaz gain, beste elementu bat ere badago, eta Euskal Herria da komunitatea izaten jarraitzen dugun heinean. Horrek bermatuko du gure etorkizuna. Aurkeztu zenuten kalderapeko dinamika guztia, pixka bat azalduko zeniguke zertan datzan dinamikak berak nun herritu daiteken, nola joango den dena?
Bai, ondo dio zuen moduan, Durangoko azokan ja aurreneko pilulak hor sortu ziren, eta hor nolabait ere gizarteratzen hasi zen herrituren tresna hau, por cierto, eta bide batez esan da, ez duena eperik, hau da, herritutzen joango gara, hilabeteak pasala, eta beti izango da aukera herritutzeko. Eta orain gaudena da urrengo fasean, eta da behin kalderapekon gizarte eragileekin eta salpenak eman ostean, orain tokatzen da herri-zerri. Herri-zerri ekitea, herritokiak antolatzea, herriko eragileekin hitz egitea, guztiei azaltzea, guzti honek duen abantaiak, eta nik esango nuke gainera, bizi ditugun garai nahazmenezko garai guzti hauetan, zein ona litzatekeen gauzak okertze aldera egiten badute. Euskal herritartasun horrek ere arresi giza jokatzea Euskal Herrian, beste ez inguru hain urrunetan gertatzen ari direnei stop bat eta geratze bat emateko. Beraz, izango dira lekuak, herrietan izango dira, eta gero herritu.eusen ere aukerak izango dira hor, herritutzeko. Eta hemendik, noski, herritutzeko dei zabala Euskal Herritar orori. Beraz, aipatu duzun bezala, furgoneta bat ibiliko da, ezta? Herrietatik, herritu nahi duenak izen emateko. Eta, izan zineten kalderapekon esan duzun bezala, hainbat eragilerekin batera, ezta? Zein izan zineten bertan? Eragile eta alderdi politiko guztiei banatu genien gonbidapena. Batzuk euren ezina aurkeztu ziguten eta ezin etorria, baina bertan izan ziren, nik uste, begibistan behintzat horre Agirre Zenterran zan, Eusko Ikaskuntza han zan, EH Bilduko jendea ere bazan, AEK-ko jendea, hainbat herritar baita ere, Bilboko taldekoak, oso txukun geratu zen ekimena dela esango nuke. Eta oso geurea, trinkotzea baldin bada herrituren helburuetariko bat, hor ere nik uste hori agerian geratu zela. Eta aipatu dugu sarreran ere herriturekin orain martxan jartzeaz gain, konferentzia subiranistak ere antolatu dituzuela, bigarren urtez, lehengo urtean esango nuke irailea inguruan, edo ez nabilos ondo. Egunetan izan zen, baina bai... Otsail parean uste izan zala. Urte betera berriro antolatzea erabaki duzue, asmoa bada urtero antolatzea? Asmoa bada urtero antolatzea. Eta gainera, nik azpimarratuko nuke ideia bat, Sarreran elkarrizketa honen sarreran, eo, abestiarekin hasi dugu, eta herri libre batek, herritar libreak behar ditu. Eta herritar libre, kritiko, konstiente eta jantziak behar ditu. Eta horregatik behin eta berriro azpimarratzen ari naizen ideia da konferentzia subiranistak pedagogia egin behar duela. Eta Bilbo norbaitek galdetzen zian gainera, Josu, baina hau izango da eragile politiko, da ezanion etorriko diranak, ongi etorriak, baina hau herritarrontzat ere bada. Ze azken batean, geuk geure buruak jantzi behar ditugu, herri libre hortan, eta hortik konferentzia subiranistan ikastea baino ez dago. Kanpotik etarritakoak, ikusi geureare nola dagoen, estatuak eta naziogintza nola antolatzen ari diran, eta ze balioetan oinarritzen ari diren batzuen da besten diskursuak, eta nik uste nabarmen geratuko dela gure eredua beste bat dela. Agian aletuko dugu pixka bat egitaraua, entzulek jakin dezaten nondik nora joango den, otsailaren 28 izango da, lehenik eta behin, data azpimarratzearen, eta Bilbon izango da, ezta? Hori da, otsailaren 28, goiz partean, 9:30 ordu bat erdiak bueltar arte, hortxe elkartuko gara, eta ea aretuare, Bizkaia aretuare betetzen dugun. Nik ez dugu zalantzarik, izena ematea zabalik dago, hori beteko dugu, eta nik uste horrek energia berrituko digula, zer pentsatu eta zer hausnartu ere emango digula, eta horrek lagunduko digula, ondo aipatu duzun moduan sarreran june gure buru jabetza prozesu hori garatzen. Beste ale bat gehiago izango dala. Ze izenburua ere bada hori, ez da buru jabetza, eta naziogintza leian 21. mendean du
izenburutzat hone guztiak eta lehenik eta behin 9 herrietan abagunearen analisiari ekingo diozue eta bertan izango dira, bueno, kazetariaren begiradatik izango denez eta euskeraz izango denez, Jon Olano, Maite Ubiria, Jurdan Arretxe eta moderatzaile lanetan Ane Urkidi izango da, ezta? Bai, nik uste, eta gure ustez behintzat oso garrantzitsua da momentu honetan inguru eta bakadune politikoaren analizio egitea. Eta gainera begira da desberdinetatik. Bueno, begiratu dezagun ze gertatzen ari da munduan, Superbola gertatu da, hainbat elementu mugitzen ari dira munduan, eta gainera momentua izango dela nik uste naziogintza eta estatugintza zer nolako balio eta baloreetan oinarritzen eta zer nolako diskurtsuak eraikitzen ari diren, ezta? Esentziatik nola diskurtsu batzuk eraikitzen ari diren, eta ostera nik uste gurea gehiago doala inklusiotik eta ez bazterkeritik. 9 herrietatik 10 herriak bitarte hori izango dugu, eta 10 herrietan naziogintza herrigintzaren bidetik atalari edo ekingo diozue, eta hau gaztelaniaz izango da, elkarrizketatzailea Zelain Nikolas izango bada ere, Omnium Kulturaleko lehendakaria den Xabier Antik izango baituzu zuekin. Bai, eta plazer ederra izango da. Xabier Antik gurean izatea eta berak hartuko du bigarren panelaren osotasuna. Berak nik uste oso ondo ezagutzen duela Katalunian ze gertatzen ari dan. Prozesaren inguruko klabe asko eta asko ditu. Omnium ezin dugu astu zer nolako indarra eta zer nolako zein ingurumari hartzen duen, eta seguru nago, bueno, beti ere oso argigarri izaten da, Xabier Antiken bai hitzaldia, eta oraingoan ere ez dela gutxiago izango. Eta honen ondoren, bueno, atxeden alditxo bat izango da, eta 11 herrietan nazioaren estatuaren itzulera izena duen atalari ekingo diozue, azken atala izango da, hontan nazio espainiarraren itzuleraren inguruan Vincent Flor izango da, nazio frantsesaren itzuleraren inguruan Michel Caen, eta Euskal Herriaren nazio gintza 21. mendearen inguruan Nagore Calvo eta Malen Dominguez izango dira, eta moderatzaile lanetan Pilikaltza da izango dugu, atal benetan mamitsua izango dena, eta ordu bat arte iraungo duena. Nik neuk espektatibak oso goian dauzkat. Baiz, egia da, behin eta berriro gure eskutik esaten ari garena, eta Euskal Herritar askok sinesten duguna da, Euskal Herria 7 lurraldez osatutako gure lurra dela, baina ezin dugu ahaztu baita ere 2 estatuen menpe bizi garela. Eta estatu bakoitzak bereak ditu, Espainiak bereak ditu, akaso hurbilagotik eta bizitzen ditugunak, baina ezin dugu ahaztu Frantzia ere hortxe daukagula, eta interesgarria izango da zer nola eraikitzen ari diren batzuk eta besteek, eta horren aritik gero, Malenen eskutik eta Nagoreren eskutik, ea gurea ere, nola eraikitzen jarraitu behar dugun. Eta beraz, bueno, hemen izena emateko, oraindik zalantza baduzu ere gonbidatu nahi zaituztegu, eta izena eman.eu gure esku.eus webgunean eman daiteke izena Bilboko Bizkaia aretora gerturatu nahi izan ezkero otsailaren 28, baina Josu bai galdetu nahi nizula, asko ikusi dugulako, ez, kalderapekon aipatu duzu eragile eta politikari ezberdinak gerturatu zirela. Azken urteetan mugimendu gehiengoa edo guztiak behintzat elkarlanean egiten saiatzen ari zarete, ezta? Bai, eta aurrerantzean ere alaxe jarraituko dugu. Ekina ezin ez egina, ezaten dute, baina ekin beharra badago. Eta gainera nik uste gure eskuren egiteko modua hortxe oinarritzen dela, batzuekin eta besteekin nik uste gaur egun 13 urte eta gero gure eskuk ere sinesgarritasun bat euskal gizartean lortu duela, eta badugula gaitasun hori momentu konkretu batzuetan eta tokatzen denean batzuk eta besteek guregana biltzeko jarraituko dugu lan hortan. Pedagogia handia egin behar dela iruditzen zaigu, ez bakarrik herritarrokein, ez bakarrik norbere buruarekin, baita ere eragileekin, eta alderdi politikoekin, eta esan ari gara
bakoitza bereari begiratzen diola, baina denona den horri begiratuko bagenio ere hori asko eskertuko genukela herritarrok, ezta? Eta horregatik herriturekin eta konferentziarekin eta inkluso estatus politikoaren eztabaida, adoste prozesu guzti horretan, beti esaten ari garena, esan nahi dut. Guzti hori, herritarrok ere ezagutu egin behar dugula, herritarron parte hartzea bermatu egin behar dela, eta edozein eztabaidari ez diogula beldurrik izan behar, Euskal Herritarren esku utzi eta Euskal Herritarrek euren iritzia eman dezaten. Horrek egiten duela benetan demokrazian sakontzea, horrek egiten duela herri bat libre eta horrek egiten gaitula herritar libre. Bukatzaldera Josu, bai, nik uste dut azken honetan bai nahiko argi gelditu dela, ez? Gure eskuren, eta argi daukagula gure eskuren ibilbidea eta iritziak zeintzuk diren, baina, azken aldian asko entzuten ari gara estatus berriaren inguruan, zein da ez dure, eta, batez ere gure eskuren iritzia honen bueltan. Kasi da errepikatzea justu esan dizudana, eta da nik uste Euskal Herritarrok desiatzen ari garela, denpora joan badoalako zerbaiten berri jakitea, ulertuta bakoitzak bere denporak dituela, behar dituela, adostasunetara iristeko, eta oinarrizko adostasun indartsu bat, eraldatzaile bat, lortuko balitz, oso interesgarria izango litzateke. Zarri askotan gainera planteamentuak egiten dira Espainian zer gertatu edo zer ez gertatu. Eta Espainiako denborek markatu behar ote duten gure denporak edo ez. Hombre, denpora horiek batera baletoz, oso ondo. Baina nik uste gurean dagoela, gurean ditugula egin beharreko lan guzti horiek egin beharra. Eskertuko genuke albait lasterren zerbaiten berri jakingo bagenu, zebestela dakiguna da, edabideetatik zuek zabaltzen duzuena, nazio aitortzarena, eta gure eskuk esan dezakeena inguru horretan da herri bat garela, herritarron garaia dela, eta erabaki nahi dugula. Beraz, erabakitzeko eskubidea, hor nonbait, erabatera edo bestera estatus berri horretan agertu beharko litzatekela. Eta lehen esan dudana, ez diezaiogun beldurrik izan, hor agertzen den horri Euskal Herritarren esku utzi eta Euskal Herritarrek ere euren parte hartzea eta euren ahotsa eta hitza eman dezaten. Mi esker Josu, nik uste dut nahiko garbi gelditu direla bai herritu eta baita konferentziaren inguruko jakin beharreko guztiak, eta edonork, zalantzarik badu jarri daitela sare sozialetatik edo webgunetik bera kontaktuan, ez da, eskerrik asko. Bai, nik bukatzeko esango nuke eltze baten sortuko den janari bikain horri, bai bide emateko sugar hoiek martxan jarri behar diala, eta beti egon behar dirala hor sustar hoiek. Eta gure esku, urte luzeetan, hortan ari dala. Batzuetan simbolikoago, beste batzuetan isilago, baina etengabe lanean. Beraz, gurekin bat egiten duzuen guztioi eskerrik asko, tripontziarekin lanketa zabala egin duzuen hoi eskerrik asko, eta jakin ezazue gure esku, behintzat gure ustez, badela tresna garrantzitsu bat, topaleku bat bihurtu dezagun, Euskal Herritartasuna adierazteko eta Euskal Herriak aurrera egin dezan. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko Josu eta eskerrik asko gure esku dagon eta haren inguruan lanean diharduzuen guztioi. Goizeko 11:26 minutu segituan entzuleok, bagoaz aurrera. Eta niez, kondena amaigabea, gorrotua kudeatuko dut. Maitasunak izan dezan berak baino leku hobea, ama ez du ezagutzen ere, kuadernoaren barren aldean.
ere ziko bebe badaola egin nahiago nuke beklasekoa izatearen konplekurik bat erez erdara traketxetan mintzatzearena ere galtzen dizun latuek historio behar dituzte baino entzule honez eskas gaude eta kontu zibi gainontzeko minorekin mina nolena urtzena delako eta kontu zibi gainontzeko minorekin mina nolena urtzena delako eta kontu zibi gainontzeko minorekin mina nolena urtzena delako eta kontu zibi gainontzeko minorekin mina nolena urtzena delako Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Si te quieres divertir con encanto y con primor, solo tienes que vivir un verano en Nueva York. Nueva York. Si te quieres divertir con encanto y con primor, ¿pero qué es? Solo tienes que vivir y está frío un verano en Nueva York. Un ratito nada más. Ey, 4 de julio, verde Yulay. Ando con mi prima borracha Rulay. Los míos en el Bronx, saben la que hay. Con la nota en hoy, por Washington hoy. Willy Colón me dicen el malo. Ey, porque pasan los años y sigo dando palos. Vendiendo discos como cuadro Frida Kahlo. El perico es blanco, sí, el tusi rosita. No te confundas, no, mejor evita. Ey, un shot de cañita en casa de Toñita. Y PR se siente cerquita, sí. Con el campeonato nadie me lo quita. De Besa Nuevo, number one de Besa Nuevo, ¿ok? Puerto Rico. Como Bad Bunny va a ser rey del pop, ey, con reggaetón y dembow, ey, con reggaetón y dembow, sí, con reggaetón y dembow. Como Bad Bunny va a ser rey del pop, ey, con reggaetón y dembow. Hemen ari gara Bad Bunny entzuten, eta tira, balen ere esan dizuegu, Super Bowlaren ekitaldi horren inguruan ariko ginela. Badakigulako batetik Bad Bunnyk kantatu duen horrek karga politiko ikaragarria duela, segituan entzungo dugu berriro, lo que le pasó a Hawaii kantu hori, baina karga politiko horren gehigarri, Lady Gaga kantatzen izan zuen, ez ustekoa izan zen, milioika pertsona ari begira, mundu guztia ara begira, eta mezua ezinbestean Trumpen politiken eta Trumpen gobernuaren aurkako mezu bezala ere irakurri delako. Pentsa irakurri, Trump bera ere gozo dago, gertatu den honekin. Azken asteetan asko izan dira
Bad Bunnyren bizitza arriskuan dagoela ere adirazi duten, bueno, eduki sortzaileak, azkeneko Grammy sarietan ikusi genuenean itxura guztia dauka, bere trajearen azpian, txaleko antibalas delako horietako bat zuela, segurtasun neurri bereziak, etzela inorrekin eseri berak etzuelako nahi inor arriskuan jarri, baina horrek ez du nolabait kokildu Puerto Rikarra, ze atzokoa uste dut badela, diodan bezala Goiuri June, pixu politiko handiko une bat, eta, bueno, nolabaitek lo que pasó en Hawái o lo que le pasó a Hawái kantua ezagutzen espalin badu, segituan entzungo dugu, eta bertan esaten da, ez dut nahi Puerto Rico zuri egitea, Hawairi egin zioten gauza berbera, eta beraz, bueno, pixu politiko handia duen kantua ere bada. Giro horretan kokatu dezakegu nolabait, atzoko ekitaldia, uste duelako horrek duela nolabait lerro buru guztietan pixu nagusia, ikuskizuna ikaragarria, Lady Gagaren ez usteko agerpena berarekin kantatzen, horrek ere pixu politiko egigarria ematen dio. Ze ez da artista bakarraren erabakia. Uste dut, artearen eta Grammy sarietako sarietan ere ikusi genuen, saritu ia denek izan zutela Trumpen administrazioaren aurkako mezurik euren diskursuetan. Bueno, hauxe kontestua atzokoari dagokion, ez dakite nola bizi ikusi edo aztertzen duzuen zuek. Bueno, lehenengo gauza azaldu behar du zer den Super Bowla. Super Bowla zer den azaldu, horrek esaten digulako zergatik den garrantzitsua horrelako ekitaldi batean, egian egun indarrean dagoen gobernuaren aurkako mezuak igortzea. Super Bowla da Amerikako estatu batuetan kirolaren bitartez patriotismoari egiten zaion gorazarrearen adirazle nagusia. Super Bowl hau da Amerikako estatu batuetako Amerikar futbol profesionaleko liga den NFL-ko txapelketako azken partidari ematen zaion izena. Telebista bidez eskaintzen dute, eta urte osoan audientzia gehien izaten duen ekitaldia da, estatu batuetan, eta baita beste herrialde batzuetan ere, horrela. Mundu mailan geroz eta indarre gehiago hartzen ari dena. Edizio honetan Seattle Seahawksak izan dira garaiak, Patriotsen aurka aritu dira, baina egia da, naiz eta askorentzat noski hori den garrantzitsuena, ezta, ze azken batean futbol partida bada, egia da beste askorentzat, eta aitortu behar dizuet, baita niretzat ere, garrantzitsuagoa bihurtu dela partidaren atsedenaldian egiten den musika ikuskizuna. Hau da, esan diezazuket azken urteetan nor aritu den emanaldi horretan, baina ez nork irabazi duen azken urteetako Super Bowla. Bai, eta uste dut, hau ez dela zuk soilik bizi duzun zerbait. Pentsa, nik kirolarekiko hurbiltasun gehiago ukita, ez dut egia esan futbol amerikarrarekin inongo interesik izan inoiz, ez dakit, jokatzen duten lautalden izena esaten, eta nik ere gehiago begiratu izan diot, horri begirare egon garelako, ez? Norke egiten den bere aktuazioa, eta emanaldi hoien estetika eta luzimenduari begirare egoten gara, eta konparazioak eta bestelakoak egiten, ez? Rankinak, zen izan diren hobeak, beraz, mundu mailan gehien jarraitzen den egun bateko momentu soil bateko kirol ekitaldia da, Olimpiar Jokoek audientzia gehiago metatzen dute, munduko txapelketak, futbol txapelketak, gizonezkoen munduko futbol txapelketak audientzia gehiago metatzen du, baina une bakarrean nolabait esateko 3 orduko emanaldian edo 5 orduko emanaldian munduan gehien ikusten emanaldia da. 250 milioi ikusle metatu ditu orten honek. Eta urtengo egokitu zitzaion Bad Bunnyri, eta hasi zen bere emanaldia pantailan esaldi bat gaztelaniaz. Horrekin jada, bere asmoak ez, erakusten zituen, etzela izango zerbait estatu batuar ingeles zuri baten emanaldi bat, ez? Gaztelaniaz abitu zen bere showa, pantaila batean gaztelaniazko esaldi bat, bera zuriz jantzita, bide batez zarako arroparekin, zarak egin dio jantzia, pentsatzen dut, bueno, arropa aukeratzerakoan ere nahiko zutela agian sorkuntza estatu batu arratetik aratago doan zerbait bilatu, eta bakizu zara jatorriz galiziarra dela. Zaraz jantzita, txuriz jantzita agertu zen, baloiarekin eskuan, eta inguruan, dantzariak Amerikako
banderekin. Eta Amerikako banderekin hemen lehenengo aldarrikapen garrantzitsua. Ez Amerikako estatu batuetako banderarekin, baizik eta Kubako bandera, Kanadako bandera, Guatemalakoa, Uruguaikoa, bueno, denak. Eta mezu bat, guztiok egiten dugu Amerika. Seguri gertatzen zaigu askotan harritu egiten gaituela, nola estatu batuarrek aipatzen duten, beraiek direla Amerika. Eta guri eskolan erakutsi ziguten Amerika kontinentea dela, eta herrialde askok osatzen dutela Amerika, ez? Baina beraiek erabiltzen dute Amerika estatu batuar hitzaren sinonimo gisa, eta uste dut, ateratzeak kontinenteko bandera guztiak, bueno, naiz hasi zenbatzen eta ezagit guztiak zeuden, baina asko bai, eta esatea juntos somos Amerika, ze hori zegoen uste dut idatzita baloian horrela zeukala, bueno, hori ere, bazela mezu garrantzitsu bat. Egon da, Bad Bunnyren mezu bat azken asteotan, bolo-boli dena, ez nago ziur aste hauetan esan duen, edo lehenagokoa den, baina nire ama hizkuntza ez da ingelesa, baina, bueno, ez da zer gertatzen, hau ere ez da Amerikako lehen hizkuntza. Eta hor, gerora interpretazio bikoitza sortzen da gainera. Ze, ingelesa ez da Ameriketako lehen hizkuntza, espainolak presentzia gehiago duelako Amerikako kontinente osoan ingelesak baino, askoz gehiago, baina aratago doa, Amerikak ehunka hizkuntza zituela, eta oraindik ere baditu ehunka hizkuntza, ingelesa eta espainolaren presentzia hori, baina askoz lehenago, milak urte lehenago hortzeudenak, eta hor ere badago, Puerto Rico bada etnozidioaren eszenatokietako bat. Puerto Ricok ere bazituen bertako natiboak, baina hauek hil egin zituzten neurri handi batean, egi guztiari zor, gaixotasun endemikoen ondorioz, violentzia fisikoaren ondorioz baino. Bueno, kolonialismoa beti da violentzia fisiko ere, naiz eta zeharkako ondorioak izan. Beraz, testu inguru horretan mugitzen da pixka bat, estatu batuetan oraintxe, halako ikuskizun garrantzitsu bat, urteko ekitaldi garrantzitsuenetakoa izango da Superbowlaren finala, eta giro honetan ari da mugitzen. Agertu ziren Puerto Rico, Puerto Ricori egindako beste referentzia asko, ez? Lehen aipatu dugu ezkontza bat, eta esaten dutenez ez ziren aktoreak, benetako bikote bat omen zen, benetako ezkontza bat, eta Puerto Ricoko ezkontza guztietan bezala, mai gainean ume bat lo, hori ere agertu zen, baita ere adineko jendea jolasten, kartetan, esango nuke kartak edo dadoekin, edo horrela ez, kalean plazetan egoten diren bezala, beste emakume batzuk azkazaletako diseinuak egiten, azukrekainak, denda, etxea, la kasita, bere Bad Bunnyren biran ezaguna egin den eraikuntza hori, baina uste dut nabarmentzeko une bat, asko egon ziren, baina uneetako bat, eta gaurko egoerari buruz horla bete-betean ziztada egiten diona da, Bad Bunnyk Grammy bat ume txiki bati eman zion une ura agertu zen ume bat, izan zitekeena Bad Bunny txikitan, baina izan zitekeena baita ere Liam Conejo. Minneapolisen aizikok agenteek atxilotutako, bost urteko ume hori ez, eta agertzen da Bad Bunny, eta ematen dio Grammy saria, duela aste bete, irabazi zuen Grammy sarietako bat, ematen dio umeari, eta hori bada mezu oso garrantzitsu bat, eta bada oso mezu sutila, esateko, ez dagoela ados ez, gertatutakoarekin, eta hemen aipatu behar dut baita ere, mugak ere badituztela artistek antolatzen dutenean beraien emanaldi hau. Hau da, ziurrenik Bad Bunnyri ez diote utzi Super Bowlen, Eyes Out jartzen duen bandera erraldoi bat ateratzen, edo Minneapoliseko poliziaren aurkako mezu zuzen bat egiten, baino ume hau ekarri du, eman dio Grammy bat, eta horrekin asko egin du. Berdina gertatu zen 2020an Shakira eta Jennifer Lopez aritu ziren elkarrekin Super Bowleko atxeden aldian. Eta Jennifer Lopezek atera nahi zituen ume latinoak kaioletan sartuta. Ze hori zen urte hartan gertatzen ari zena, eta albistetan irakurtzen ari ginen, ez da, Trumpek umeak, migranten umeak kaioletan sartuta zituela eta txilotuta zituela. Eta orduan Jennifer Lopezek nahi zuen hori iradikatu Super Bowlen, eta ez zioten utzi. Eta gero dokumentalean kontatu zen. Eta orduan eraiki zituzten nolabaiteko argiz egindako kaiolatxo batzuk bezala, eta antxe jarri zuen abes batza bat Jennifer Lopezek.
eta izan zen modu bat esateko, bida ez da ainagerikoa hemen, ez dut ziega bat eraiki, baina umetxo hauek badaude bakoitza bere struktura batean, eta honek esan nahi du, ez? Antxe Trumpek atxilotuta migrazio zentroetan dituen umeen simbologia egin nahi izan dut, ez? Eta pixkat giro hortatik jarraitu du Bad Bunnyk, baina hori nabarmendu nahi duen, ziurrenik mugak ere izan dituela, guztiz Trumpen aurkako erabakiei buruzko mezuak ezin izango zituen Bad Bunnyk igorri berak nahi izan duen bezala, baina bueno, denetarik agertu zen, baita ere pertsona famatu gehiago, ze Lady Gaga aipatu dugu. Lady Gaga agertuko zen batetik badelako Bad Bunnyren laguna, bestetik badelako New Yorkeko alkatearen laguna. Eta New Yorken jaio eta zitakoa, eta oso New Yorkeko bizitzaren aldarrikapena egin duen pertsona bat, New Yorkeko auzoetan jaiotakoa, eta Bad Bunnyren atzoko erakusketa bazen izan zen pixka bat Puerto Rico, baina izan zen pixka bat Nueva York baita ere, eta denda hori izan ziteken Puerto Ricokoa, baina baita Nueva Yorkeko bodega bat, adibidez. Eta horrez gain Ricky Martin dela Puerto Ricoko abeslari azken 10 hamarkadetan Bad Bunny iritsi baino lehen, agian nazioartean ospe gehiena izan duen abeslaria, ez? Eta uste dut Puerto Ricoko omenaldi gisa ere, Ricky Martinek hartzea, lanketa ederra dela, ez? Hau da. Eta kasitan ere bazeudela beste aktore ezberdinak ere ikusi ahal izan genituen, ez? Bai, hori da, apostu etxeetan, askok esaten zuten Cardi Bik abestu egingo zuela. Ze Cardi Bik badauka Bad Bunnyrekin abesti bat, I like it like that, hori. Eta ordan jendeak uste zuen, Cardi Bik abestu egingo zuela Super Bowlen, baina ez zuen abestu, baina antxe zegoen, lakasitan zegoen, eta antxe zegoen Pedro Pascal, antxe zegoen Jessica Alba, antxe zegoen Alix Earle, eta bueno, Karol G uste dut ere antxe zegoela. Bueno, batu zituen, hainbat lagun antxe eszenatokian, eta sekulako festa egin zuen, eta azkenean, mezu bat ez, uste dut, Super Bowleko aurtengo irudia izango dela pantaila erraldoi bat, eta pantailan The only thing more powerful than hate is love. Gorrotoa baino indartsuagoa den gauza bakarra maitasuna da. Eta uste dut mezu horrekin asko esan nahi izan duela Bad Bunnyk eta Bad Bunnyren taldeak, eta oso interesgarria izan zela nire ustez atzoko emanaldia, ez soilik musikalki eta ikuskizun aldetik divertigarria izan zelako ikusteko, eta baita Bad Bunnyren ibilbideko abestiak berreskuratzeko, ez? David Irarmas fotos berria da eta asko entzun dugu, baina beste batzuk ere abestu zituen, ez? Titi me pregunto, aspaldikoa da, eta horrekin ere gozatzeko aukera izan genuen. Tratan de medir fuerza y no pueden ni en pareja. Calle sol, calle luna, estrella en la noche oscura. Yo no canto reggae, pero sí cultura de Borinquen, PR, archipiélago perfecto. En el mundo entero ya conocen mi dialecto, mi jerga. A mí me importa un bicho lo que a ti te vale verga. Hementxe atzoko Super Bowleko finalaren Bad Bunnyren agerraldi esango dugu, musikal eta musikatik aratagotoan horren laburpena. Eneko Iturbere gurekin daukagu, Eneko, egunon? Egunon, bai. Bueno, hemen laukota osatuko dugu, eta puri-purian tartean murgiluko gara, gaur nahi baduzue, la mudanza honen giroan. Mami, el día que traigan a Otto, en la caja la bandera azul clarito, y que recuerden que siempre fui yo, siempre fui Benito. Métele más que yo, tú eres loco. Cabrón, tú eres loco. Lo que tú digas, me importa poco, a mí me quieren como a ti, y soy serio como Coto. Lugia, cabrón, yo soy legendario. La meto con cojones y con ovario. Millonario sin dejar de ser del barrio, pa' que sepa. Entzuleo goizeko 11:46 minutu ditugun honetan murgildu egingo gara. Puri-purian tartean, eta puri-purian tartean murgiltzeko, hainbat proposamen ekarri ditugu zuentzako. Tagen, Eneko Iturbe zerorre hasiko zara? Bai. Zina zure proposamena. Nik ekarri duna nahiko ezoikoa da, nik ustet, orokorrean ekarri degun gauzak kontuan hartuta. Nik gaur ekarri dut animaziozko film bat eta japoniarra gainera.
izena du Look Back. Euskaraz itzulita, atzera begiratu. Eta ekarri dut zergatikan, badulako mezu filosofiko bat agian beste pelikula askok ez daukatena. Eta, bueno, bai, zena ez dueneko, entzungo dugu trailerra da izango du. Ez dakit. Baina, almazu trailerra jarri. 漫画の天才です。私、もっと絵上手くなるね。藤野ちゃんみたいに。今日またも私の背中見て成長するんだな。あんたいつまで漫画描いてんの？そろそろ絵描くの卒業した方がいいよ。何してんだ私。Bueno, hauxe lehenengo proposamen honen giroa eneko, konta iguzu animaziozko lan honen inguruan zerbait gehiago. Bale, historia honek bi nesken historia kontatzen du. Neska horiek dira Fujino eta Kiyomoto. Eta, bueno, gauza da, Fujinok bere eskolarako tira komikoak egiten ditu. Eta gustatzen zaio nola bere klasekidek esaten dieten. Jo, ze ondo marrazen duzun, ze historia politiak egiten dituzun. Baina batean, neska bat ere hasten da tira komikoak egiten eskolako aldizkari horretan. Kiyomoto izena duena. Eta neska hori agorofobia du. Zer da agorofobia? Espazio publikoetan egotearen fobia. Beraz, ez da ikastolara joten, ez da eskolara joaten. Eta etxetikan ikasten du. Eta etxetikan marrazten ditu baita tira komiko horiek. Eta orduan ze gertatzen da, batean, Fujin hori esaten diete, egia esan zure marrazkiek beste ikaskide honekin alderatuta ez dira hainonak. Eta orduan, Fujinok hor dauka barrenean amorru bat edo, esango dugu, amorrua bai, esaten duena, nire historiak eta nire marrazkiak hobeagoak izaten saiatuko naiz, beste neska honi irabazteko. Eta orduan obsesionatzen da, komikiak egiten, eta eskolako tira komikoak egiten, eta iristen da, egun, garai bat iristen da, non konturatzen den ez dala etxetik ateratzen, ez dula sozializatzen gainentzekoekin, eta beraz, orduan, erabaki bat hartzen du eta esaten du bira. Nire komikiak, ez dute zertan munduko hoberenak izan behar, eta lagunei dedikatuko diet, orain, hemendik aurrerako denbora gehiengoa. Eta iristen da egun bat, non bere irakasleak esaten dion, ja eskola bukatu duzue, eta zuri, Fujin hori esaten dio irakasleak, zuk eman behar diozu tituloa Kiyomotori. Eta orduan, hor lehenengo aldiz ezagutzen dira bi neskak, eta beraien artean erlazio bat sortzen da, laguntasun erlazio bat, eta hortik aurrera oinarritzen da historia guztia. Eta zergatik ekarri dut, nik uste erlazio hau badala baita gauza guztietan gertatzen den bezala, edo bizitzan gertatzen den bezala, galerak, erruak, bestek zer esango duten, baiezkoa jasotzea, eta horrelako galderak sorrarazten dituela harreman honek. Eta niri hori gustatu zait, eta baita bukaeran egiten den galdera bat, zergatik egiten duguna. Kasu honetan, zergatik egiten ditugu gubiok komikiak, eta batzuetan agian ez zaigunean gustatzen ere. Eta orduan, niri hoi gustatzen zait, eta baita ateratzen den erantzunetako bat, nik atera detena. Beraiek esaten dutenarekin konparatuta da arteak hitzak irizen ez diren tokira iristeko almena duela. Eta horregatik gustatu zait, baduelako nolabaite mezu filosofiko bat, eta badu pentsarazteko pentsarazi egiten du pertsonaiak, ikusleak barkatu, eta horregatik ekarri dut. Eta gainera, pelikula nahiko motxa da, ordu eta eskas, eta Prime Videon dago. Hortxe gorko lehen proposamena, Prime Videon ikusgai duzuen Look Back, ordu bete inguruko pelikula, animazioa, azalpen guztiak ere eman dizkizuenekok, eta
uste dut oso proposamen atsegin izan daitekela bai. Tira, banik joan den astean proposamena banuen eta azkenean ezin izan nuen kontatu eta gaur kontatuko dizuet. Ba, entzuten ari garen hau un simple accidente, pelikula da. Nik pelikula bera proposatu nahi dizuet, filminen dago ikusgai, duela egun pare bate iritsi da filminena, nik zerbait lehenago ikusteko aukera izan dut, baina horten entzuletako batzuk akaso Donostiako zinemaldian ere ikusteko aukera izango zuten, hain zuzen ere Perlak sailean egontzen lanetakoa izan delako. Baina pelikulatik haratago zuzendariaz beraz hitz egin nahi dizuet, Jafar Panajitaz, iraniar zinemagilea da. Iraniar zinemagilea da, kulturgile asko bezala kartzelean egondakoa eta kartzeletik sortutakoa da. Panaji bada, laugarren zuzendaria esaterako Kango urrezko palmondoa, Veneziako urrezko lehoia eta Berlin urrezko hartza lortzen dituena. Beraz, maila handiko zinemagile batetaz ari gara, akaso pixka bat gurean hain ezaguna ez dana, Abbas Kiarostamirekin lan egindakoa da, bere lehenengo lanak arekin egin zituen, zuzendari laguntzaile bezala, eta gero ja, pixkanaka bere bakarkako ibilbideari ekin dion zinemagilea da. Beti ere Irango erregimenaren aurka borrokan egon dena, bereziki 2000 urtean Daiere, zirkuloa edo bezala izultzen den pelikularekin arrakasta handia lortu zuen, hor dagoeneko nazioarteko zinema jaialdietan sariak lortu zituen, eta pelikula horretan emakumeek Irango erregimenaren pean bizi duten egoera edo salatzen zuen, eta hori izan zen bera kartzeleratzeko bigarren arrazoia. Eta kartzela bera baliatzen du, eta kartzelean bizitako egoera hori pelikula osatzeko. Istripu bat soilik, edo A Simple Accident, ekoizpen iraniarretik aratago doana, Frantzia eta Luxemburgorekin ere ekoizpenean dagoena, eta kontatzen du, kartzelan egondako pertsona batek ausaz nola topatzen duen bere borreroa. Kartzelan bere borrero izan zena. Eta hor inguruan sortzen da, pelikula bortitza, baina oso lan interesgarria. Nolabait, Panaji bada, Irango zinearen olatu berriaren katebegi modernoetako bat, aipatu du Kiarostami, Bagmango bat diren inguruan askotan hitz egin dut hemen, haren pelikulak oso gustoko ditu dalako, Faruk Farrokhzadeh akaso poetikatik edo poesiatik entzun dugu gehiago, gogoan dut Igor Estankonak haren poema euskeratu bat, Miren Agur Meabek euskeratutako poeman murgildu gintuela, Irango, ez dakit, emakume artista sortzaile garrantzitsuenetako batean, Farrokhzadeh oso gazte hil zen, bizpahiru pieza utzi zituen, ikusentzunezkoan, baina bazen dagoeneko pixkat Iranen sortzen ari zan Nouvelle Vague eta neorealismo italiarraren joera horietako lehenengo adierazle horietako bat, eta gerora beste bat izen iritsi ziren, nolabait esateko Panaji bada gaur egungo olatu horren adierazle horietako bat. Bere pelikulak nik denak ez ditut ikusi, baina bere bi aurreko lan bai, eta oso zine pertsonala egiten dute, zine iraniarraren zantzu hoiek ere hor badago zerbait euren zine egiteko moduan edo nortasun propio batean, norbait Nouvelle Vague iraniar horretan, eta pelikula hau benetan oso pelikula interesgarria da, oso ondo filmatutako, oso ondo zuzendutako pelikula, eta badituenak diodan bezala, pixkat generoaren edo Irango zinearen ezaugarri batzuk. Askoz gehiago zu kontatuko, ze spoileatzeko oso pelikula erreza litzateke, baina esan da bezala, It Was Just an Accident, filminen duzue ikusgai, dagoeneko Donostiako zinemalditik eta beste inbate nazioarteko zinemetatik igaro ostean, eta benetan kultuzko zinemaren nolaiteko proposamena litzateke. Eta entzuleok, goizeko 12etarako 4 minutu besterik ez ditugunean, Goiuri June, uste dut Junek pasatzen da egin nahi duela. Zer horrek kontatuko diguzu edo denbora gutxi da, Goiuri? Venga, azkar batean
Ez, beste proposamen bat egingo dut. Ados? Proposatu nahi nizuen Wuthering Heights, otsailaren 13an estrenatuko dena, baina nahiago dut denbora hartu eta goxo aritu Jacob Elordi eta Margot Robbieren azken pelikula honen inguruan, beraz, gaur beste proposamen bat egingo dizuet. Aritu gara bat niren inguruan, esan nahi dizuet YouTubeen ikusgarri dituzuela, noski ordain ezerpatu gabe, 1983tik aurtengo 2026 arteko Super Bowleko atxenaldiko emanaldi guztiak. 83an Michael Jackson izan zen, gero tartean daude, ez dakit 2001an Britney Spears eta Aerosmith aritu ziren, 2004an Janet Jackson, 2005an Paul McCartney, 2013an barkatu Beyoncé, eta hori da nere gustokoena, hori gomendatuko dizet, 2013ko Super Bowleko atxenaldiko showa. Baina, egon dira gehiago baita ere ez, lehen aipatu dut Shakira eta Jennifer Lopezena, Rihanarena duela pare bat urte, pasaden urteko Kendrick Lamarrena, denak daude hortxe ikusteko moduan, eta proposatu nahi dizuet, jartzeko, eta denek irauten dute 13 minutu inguru. Beraz, horrela, kontzertu txiki bat ikusteko moduan, horixe nire proposamena. Gainera ikus dezakezue, nola aldatu diren baita ikuskizunak 83tik ona, gorain serien baten zaion garrantzia, eta lehen seri, eta baita ere gauza bat oso bitxiak gertatzen dena, ze nola Super Bowla urtero ordu berean ustet izaten dela, baino estatu batuetan badagoen, ordu aldaketa ugari daude ez, dependen non egiten den, gau ez da, edo egun ez da oraindik, eta ordan oso bitxia da ikustea nola, emanaldi hauetako batzuk gau ez diren, eta beste batzuk egunez, bat banirena atzo, egunez izan zen, baino beste batzuk, nik aipatu dudan Beyoncéren ura gau ez izan zen, eta asko aldatzen da hori, baino, bueno. Pasaden urtean ere guztet gau ez izan zela. Bai. Entzuleok, gure esan barri zugu, nik proposamen honi gehituko nioke, jake Super Bowl eta Bat Bunnyren giroan ibili garen, askotan aipatu dut, baina uste dut, film laburretarako joera gutxi daukagunez, inor gero ez dira kasurik egiten. Bat Bunnyren joera politikoa eta berazken diskoaren ingurune politiko hori ulertzeko, Debí tirar más fotos film laburra YouTubeen dago ikusgai, korto puxka da, faktura tekniko ikaragarria duena, bereziki pixkat ulertzen laguntzen duena ere, nondik nora kantu horietan, disko horretan, eta bere joera politiko honetan dagoen sakontasun edo inguru giro hori. Eta hau esan da, minutu bat besterik ez, Maskaken azken lana ere kalean da, eta guke oraintxe Dolua entzuteko aukera izan dugu azken minutu hauetan, oraindik minututxo pasatxo, Dolua entzuten jarraitzeko. Junior Romatet Ibarguren, datorren hastean ez dugu elkar ikusiko, beraz bi aste barru. Hori da, bi aste arte. Eneko uste duzu bihar etzi, eta horrengoan egunero ikusiko duela entzuleak. Entzuleok nik agurtu bartzaituztet egun batzuetarako, Joko Olimpikoetan izango naiz datozen egunetan, Lukas Egibar eta Álvaro Romero snowboardlariak jarraitzen Milano Cortina danpezoko jokuetan, baina eta guziz ere, tarteka handik bada ere, entzungo nauzue, Goiure Zeizarandia, bihar hemen kontrola hartu beharko duzu. Noski. Bagoaz entzuleok, bihar gehiago goizeko 10:05 hementxe, Naiz Irratian bigarren kafe hartzeko moduan. Oraintxe informazioaren txanda eta musikaria ondoren, gure uinetan. Berriz bizi izan balitu Montzen nari Niren eguna Norat eskapatu zira Bezpizten nari Zaizkit bedua Bezpizten nari Zaizkit bedua Keep calm and bigarren kafea.